Lanbide ekimenak zentroak adinekoei zuzendutako jarduera gida argitaratu du. Adineko pertsonentzako ikastaroak eta jarduerak aurki daitezkela bertan jakinarazi du Gernika Lumoko udalak. Adinekoen bizi kalitatea hobetzen eta aktibatzen laguntzeko Lanbide ekimenak zentroak jarduera gida bat argitaratu du beraz, adin bizi Busturialdea izenekoa. Jon Lejarraga Lanbideko ekimenak erakundeko presidentearen esanetan, biztanleriaren sartzeak besteak beste gizartearen eskariei, kontsumitzaile berriei eta gizarte berriari irtenbideak planteatzeko erronka sortzen du. Azken horretan bat egiten baitute digitalizazioak Lejarragaren ustez eta zahartzeak eta pandemia ondokoak ere. Izan ere, administraziotik arreta berezia eskaini behar dietela jakinarazi du Lejarraga presidenteak, Silver Economic dakartzan aukerei, adinekoen beharrei eta motivazioei erantzutera bideratutako jarduera delako. Argitalpenak turismo bulegoaren, gizarte zerbitzuen mankomunitatearen eta urremendiren lankidentza izan duela jakinarazi dute Gernika Lumoko udaletxetik eta adinekoak aktibatzen laguntzeko tresna izan nahi duela. Argitalpen honen 36 orrialdeetan hainbat ikastaro eta jarduerei buruzko informazioa eskuratu daitekela jakinarazi dute, hala nola jarduera fisikoari, kulturari eta aisialdiari buruzkoa direnak. Horren aritik, hurrengo hainbat kirol ikastarori buruzko informazioa jasotzen duela diote, gimnasia, yoga edo pilates, artearekin, pinturarekin edo eskulanekin lotutako kulturrekimenak, udalerrietako jaien egutegia eta hainbat elkarteri buruzko informazioa. Eskuliburua, irubedikoitza Lanbide /ekimenak.eu atarian eskuragarri dagoela jakinarazi dute Lanbide ekimenak zentroko arduradunek.